Mundu mailako gerra intimo eta latz baten, beste behin zeure buruari biziraun diozunez. Erabaki duzu zauden lekuan geratzea, zure ametsen eraiste neurtuari ekitea, zuk horren beste denboran eta horren besteko afanez, gordeak ez duela zuk uste adina balion hartzea. Zezu beti bizi izan zara, behin-behineko egoera baten, aukerako azirudien etengabeko nora ez baten, etzen ula nahi onaino iritsi, baino beste inora ere ez, zalantzarekin etengabeko persekuzio bat zen, ies egiten diozun eta jarraitzen duzun horren artean zabiltza, itzalarrotz baten jabe, ez zara bestek uste dutena, agian zeuk uste duzuna ere ez, oraindik ez